Bermeoko udalak 2024 urteko indarkeria matxistaren datuak argitaratu ditu. Orokorrean, azken urteetako goranzko joerarekin jarraitzen dute indarkeria matxistaren datuek. Iazko datuek zertxobait beherantz egin duten arren, Bizkaiko lurraldeko datuekin alderatuta kopuruak altua izaten jarraitzen duela azaldu du Arantxa Ormaza Tarantino berdintasun zinegotziak. Iazko datuei erreparatuta, Bermeoko gizarte zerbitzuek 26 emakumea hartatu zituzten eta ertzaintzaren aktuazioak 60 izan ziren. Bikote hoiak eragindako indarkeria aktuazioak 41, familia barrukoak 13 eta 7 sexu indarkeria. Osakidetzari dagokionez 2024ko lehen 6 hilabeteetan ospitalean eta lehen arretan hartatutako emakumeak 15 izan ziren. Azkenik, aipatu beharra dago, Bermeoko udaleko aholkularitza juridikoa 2024ko martxoan martxan jarri zela eta ordutik 13 emakumeek erabili dute. Indarkeria matxista kasuak ez dira gertaera isolatuak. Balio eta jokabide jakin batzuen babesean sortzen dira. Hain zuzen ere, emakumeak gizonen menpe bizi behar duten ideian eta emakumeei gizartean zenbait adierazpen eta portaera zigortu behar zaizkien ideian sustraitzen den sisteman oinarritutako jokabide eta balioen babesean adierazi du berdintasun zinegotziak. Argitaratu diren datuak indarkeria matxistaren adierazgarri ikusgarrienak dira, baina ezin dira ahaztu emakumeek euren egunerokotasunean jasotzen dituzten indarkeria egoera asko. Oraindik ere ikusezinak direla zenbaketa honetan. Datuen goranzko joera horren arrazoiak desberdinak izan daitezke. Alde batetik indarkeria matxistaren gorakada adierazi dezake eta bestetik mugimendu feministak eta erakundeek egindako urteetako lanaren ondorioz emakumeek indarkeria egoerak detektatzeko eta neurriak hartzeko tresnak eskuratu izana adierazi dezake.